hasiko gea zuan? Bai, osagaiak. Osagaia dira. Bai, beira. Eskarola. Eskarola, bai. Eskarola da, bueno, neguan izan nahi da. Bai, Euskal bai, Herrian. bai. Eta ondo joaten da, gaina nik hori irakurri indet interneten, da, begira, ustuzuk ekarrizu beste osagai bada. Bai, intxorrak, pasak. Intxorrakin da pasakin ondo dijoa. Eta Granada ere bai oso ondo joten Bai, eta zaila. Granadak oso... Bai, badalako. bai, oso kontraste goxua ditu gau. Bai, zu plategaur nire itaren espezialitatetako bada. Baita? Bai, Ah, eta egiten du eskarola Granadaekin. ah, bai, bai, Eta bai. gero hemen daukagu zure... Vinagreta. Bai. Vinagreta, ospina, Sagardo ospina, ospinarekin oleioa eta gaz pixka bat. Oso ondo. Bona, hasiko Eta gea hemen da orduan? fruitu gorrien erredukzioa. Bai, hoi, Erredukzioa. gero azkenean botako dio. Beti konturatu naiz, botatzen diezula vinagreta bakarrik letxuari edo eskarolari. Ez amaieran. Esatekan Arrazoien intxorrak batengatik- eta ez du behar. Ah, Eta hori gero jarriko dio gainean, baina ez du behar horrek. mhm. Gainea gero botako dio gainetikan balsamiko frutu gorriana. Mhm. Eta hori da, ba... Ni askotan pasatzen zait mamen, da hori ez dakitzuk jakingo zuen zergaiti da. Nik benetan ez dakit, igual... Baina beti pasatzen zait, jatetxe bateko letxugak, zapore gehiago edo nagoa dago, edo hobeto dago, ez dakit kantitate aldetik hobeto dagoen edo zer, baina askoz gehiago gustatzen zait jatetxetako letxuga etxekoa baino. Ez dut inoiz lortzen... Sosu samarra jarriko zu orduan, igual. Igual bota igual ospina geixio, gaz pizkat geixio. Bai. Ez dakit, hoi zerbait ez ole izango Nik ez da. dakidan orden bat o lehenago bota bartzaiola, holako gauzak. Ja, bueno, nik Adibidez, danak nastu ditut. Badire Ikusi autontakiri badala, baina ez dakit nik Bai. hori dan edo ez da. Mira, ze granada polita, Bai. Korri gorrita. Bea, hor, Granada hau erabili genuen guk dokumental bat egiterakoan Dali eta zientziaz azaltzeko. Ah, Bai, eta konturatzen bat zate oso forma bai. berezia dauka Berezia eta Granada. polita du, bai. Oain. Molekulak eta atomoen metafora bat Bai. azaltzeko erabili genuen Oain, Granada. pasa batzuk Mhm. eta intxor batzuk. Oso ondo. Oso horreza da ikustezun bezala. Bai, bai. Oso horreza Oso eta... horrexea, minutu gutxitan egiteko, eta eta udara oso- batez ere eta oso ondo sartzen da. Oso preskua eta oso kompletua. Mhm. Orduan, hau listo, eta ingo deguna da, Gazta. gazta plantxan pasa, Orduan, lagunduko jesu? Bai, zartei Tori. bat nahi ez du ez da? Ez, plantxan ingo dugu. Nun plantxan? Kanpon? Bai. Ah, bale, bai. ba, guazen ba, Orduan, kanpon. hartza zu favorez Bai, bakatu. zuan, bai. Iepala. Eta guazen. ingo dugu momentu batean. Bueno, orain, hoi da martxan dago. Bai. Bueno, Orduan, orduan. honi pasadatxo bat emango Ingo diogu, dugu hori. hauntz gaztari. Liotantxo bat. Espatula hemen. Apa. Hau, buelta eta buelta, Mhm. Eta bitartean, montatuko dugu, platerian, Mhm. Vale. Orduan hau kenduko dugu. Hau ere. Eta... Oso ondo, badakizu Hori, leheno ok, komentatu pixka bat, dizut, Granada hauek erabili genitula dokumental bat egin genunean, Dali eta zientziaren ingurukoa. Bai. Ba, Dalik izugarrizko interes handia zaukan zientziarekin. Bai. Bai, eta hori, benetan, aztertu zan oso ondo dokumentalean, eta interes berezia zaukan. Eta badakizu orain, urteko esposak eta garrantzitsuenetako bat izango dela, barkatu, mamen. Itxon, honekin, lagunduko izut. Hemen bakarrik gari naiz, eta. Karo, Izango hori da, da, pieskupino beto. Reina Reina Sofian, antolatu dute Daliren retrospektiba izkaragarri Ah. polit bat. Bai. Ni ez zait bereziki gustatzen Dali, egia dare bai horretan. raro xamarra da, Bai, Estentriko, hola. Ba, nik uste eta hau listo dengo dela, Bai? Ja, bai. Bai. Lagundu jazu pixkat. Ja, kolorea, bai. Kolori hartu duta dana, Bueno, bai. hau da jarri. koloreak, ez? Hori Kolorea da. hartzerako. Hori da, bai. Eta bestia, hemen, bastarro hontan. Oso ondo. Bueno. Oain botako diogu, hemen balsamiko reduzio bat, frutu gorrianak, Eta esango idazu, ze goixua dan. Ez. Pizkat geixia. Gaina, ensalada esan dizuan moduan, Hau, kompleto da. Etxekoa dut, Bai. ezaguna zait. Atean esan dezu, ez? Bai. Eskarolak eta granadak. Bai. Eta intxorrakin, eta... Ze hona. Nuzte gure zaila, guio.
Dana, Hau dena dana jango dut, aurrea, bai. dana aurrea, venga. Ez da, oso txukuna, hau dena jango ez seguru. Uniokaten hau handionekin. Bueno, barren, Bai, txorra bat. Makumea. Goxua, Ze, erresa, Eta gaina, Ze oso ensalada ona. kompletua da. freskua, Bai, osasungarria, Hoxe, bai. eta gure webgunean aurkitu dezakezue errezeta.